Gizarte balintzatzaileek, hau da pertsona bat nola sortzen den, hazi, bizi eta zahartu, eragin zuzena daukate osasunean, eta hori inoiz baino ageriago gelditu da COVID-19 krisi honetan. Balintzatzaile sozialak desberdin banatzen dira populazioan eta badaude horregatik talde batzuk bereziki zaurgarriak direnak pandemiarekiko. Adibidez, talde kalteberenak arrisku handiagoa daukate infektatzeko, zailtasun handiagoak diagnostikatzeko eta haien kontaktuak identifikatzeko eta baita neurriak betetzeko eta isolatzeko edo konfinatzeko horretarako beharra izango balute. Desberdintasunen inpaktua leuntzeko maila guztietan egin behar dira esku hartzeak. Adibidez, neurriak diseinatzean eta ezartzean kontuan izan behar dira desberdintasunak, izan ere, neurriak berdinak badira ere denentzat, denei ez die berdin eragiten. Ebaluazioan ere kontuan izan behar dira egokitzen joateko. Eta azkenik, ikusita sustraiak egiturazkoak direla, egitura horretan eragin beharko da pandemiak ez dezan hain desberdin eragin batzuengan eta besteengan. Gizarte baldintzatzaileen nagusiak hauek dira. Etxe bizitza eta bizikideen egoera, lana eta enplegoa, etxeko lana eta zaintza, diru sarrerak, osasun eta gizarte zerbitzuak, generoa eta adina, orientazio sexuala, genero identitatea, etnia eta jatorria, migrazio egoera, dibertsitate mentala, substantzien kontsumoa eta halakoak, eta baita arrakala digitala ere. Baldintzatzaile hauek guztiak elkarren artean gurutzatzen direnez, ezin dira guztiak osasun publikoaren eskutan utzi eta parte hartu behar dute gainerako sektoreek ere.